Erranik baloia urrundu du eta ikusten duzuenez haiek fisikoki indartxo badira ere. Erranik intentsie handiarekin jolastu beharko du puntuak eskuratzeko. Eta alboko sakea Hernaniren zelaian Salvadorrentzat. Ondo irabazi du baloia Salvadorrek, atzetekoekin, joko fisiko horretan, lakaje ona Hernanikoek. Eta zigor kolpea adierazi du lurrean baloia ez askatzeagatik, plakatua ez askatzeagatik. Eta nik uste lehenengo 3 puntuak lortzen saiatuko dela El Salvadorreko 10. Ez, alboko sakea. Hernaniko 22ko barruan. Eskasa formatu du Salvadorrek eta bultza ari dira. Lehen bultzada gelditu du Hernanik. Beratzi atera da. Atxinek ondo plakatu du. Eta zigor kolpea Hernaniren alde. Defentsa bikaina Hernanirena, bai eskatxean eta bai ondoren Matxinen plakajea ere bai. Eta orain baloia urrundu eta Hernani egokituko zaio jokatzea. Ama 5 metro aurreratu ditu Hernanik. Eta alboko sake hontan bertan iritsi zaigu Koldo. Ama 5koekin. Hernaniko ama 5koarekin. Alboko sakean nahiko lan, baina baloia mantendu du Hernanik. Eta baloia galdu. Salvadorrek berresuratu du baloia. Hernaniko 22ko lerroan. Salvadorrek berriro baloia mugitu. Eta El Salvadorren lehen entxegu iritsi da. Bai. Hernaniko jokalari bat min hartu dago, zelai erdian. Ugaitz Otaño dago lurrean. Bitartean Salvadorrekoak gauzatu ostikoa eta beraz 0-7 Salvadorren alde. 5. minutua betetzera doan hontan.
Anartze Kostikoa, baloia altu. Ondo iritsi da Hernani presiora, Ugaitz-Otaño bitartean zutitu da. Zigor kolpea Hernaninen alde, jokoz kanpo duteagatik. Eta Hernani magietara ostikatzea erabaki du. Pillo Perezek gauzatuko du ostikoa. Eta barrura, beraz, 3 eta 7, 7. minutua beteen honetan. Venga, Chavo, venga, venga. Venga, Hernani, venga, Chavo. Vale, Hernani. Hernani. Arratsaldeon, Koldo. Bai, arratsaldeon guztioi. Ze kontatzek, Jon, ze abil, jokatu gabe. Berriro ere sorbaldan min hartuta. Eta Beraz, hoberena gehatzea. Guztiz hautsi aurretik. Hortaz, 15-eko dagokionez, aurrean batez ere, irekin batera. Ander Gutierrez biok, pixka bat utxune aipagarri gisa esan dezagun. Bai, eta azken orduan ere Mikel Perez bera ere bai, ostegunean min hartuta. Alboko sakea prestatzen ari zirela entrenamentuan, orkatila bihurritu zuen eta bere ordez, horrek beti ematen du beste batentzat lekua, eta injustu ere, iraitza arruti dugu deialdian sartuta, orain emango dugu 15-ekoa. Baina, rugbia da, eta kirolan min hartutakoak eta lesioak eta badira, eta hori nola edola, horri erantzun egin behar. Bai, hortara egokitu behar da, eta baina ere, ikusi dugunez, Ugaitz-Otaño berak ere min hartu, eta beraz, Hernanik lehen aldaketa egin behar izan du. Jon Intxausti sartu da zelaira. Berez ohiko 15-ekan aritzen dena. Bai. Kapitaina entrenatzaile Patri Polidirorekin, da Jon Irarorekin batera. Beraz, aprobetxa dezagun etenalditxo bat, gutxienez, gero bigarren zatien emango dizugu Salvadorren 15-ekoa. Bere delegatuak poltsan zeukala eta ez digu helarazterik izan, baina hause duzue, esan bezala aldaketa. Lehen lerroan Noriega Ugaitz-Otaño, hasieran aritutako, baina orain zelai utzi behar izan du. Beraz, Noriega, Jon Intxausti eta Xabi Garmendia, bigarren lerroan Fuentes, Fonti, eta Beñat Iradi, hirugarren lerroan, ezkerre galean Iñaki Otxotorrena, 6arekin, 7 eskuine galean Eki Aramburu, 8 Giltza, esan dezagun Giltza lekuan Otaño, Arkaitz Otaño ari dela, Uztartze erdia, behatzi zenbakiarekin Makin Collado, joko zabatzailea Nartze Elosegi, erdiak Iraitz Amabi zenbarekin, Iraitz Garmendia, 13 zenbarekin Pello Perez, ezkerre galean Iñaki Leonet, eskuine galean Makin Mujika, beraz Makin Mujika ere, berritasuntzat argenezake atzeko Gibeleko lerroan, eta 15-arekin Gibelean Aitor Lukas.
eta ordezkoen xelekoan lehen esan dugu, berez Iraitz Arruti etzen aritzeko hasieratik, baina sartu behar izan du zelaira, eta pensatzen dugu, Iraitz Arruti gero aritzeko moduan izango da, esan dugu Jon Intxausti sartu dela Ugaitzen ordez, eta Meaza, Lander Meaza, 18arekin Jon Zumalabe, eta beste berritasun bat, gero zehaztuko balin badugu ere, Etxeberria dugu, deialdian sartuta, orain ez da jokatzen ari, baina seguru gaude, minutu batzu jokatuko dituela. Gero, 21arekin Jokin Uzkudun, eta azkenik hau ere berritasuna deialdian, bigarren saio egin den bitartean, El Salvadorrek. Jokaldi tragatu xamarra eta azkenean gure kontrara erori da eta Salvadorrek bigarren entxegua lortu du. Ez dakit hor, ez ulertzeren bat izan duten atzealdean, Erraniarrek, baina holako talde bat denean, sailkapeneko bigarren postuan den talde baten kontra huts bakoitzak, segurazki erantzuna izaten da arriskua bintza sortu. Bai, normalean puntuak ekarriko ditu bueltan, da egia esan da, akatsak minimizatu beharko dira, zoze lortu nahi dugu. Eta behin gauzatzeko edo aketaratzeko prest dagoenean Salvadorreko jokalaria esan dezagun azkenik deialdian sartuta, Galdeano, hau ere lehen aldiz lehen taldearekin, deialdian. Eta gauzatu duenez transformaketa, 3 eta 14, 12. minutuan lehen zatien hemen Landaren eguzkia bete-betean jotzen du, beraz udaberriko guraldia ere esan genezake. Horren mesede egin dio zelaiari, azken egun hauetan oso biguntzeagolako eta gaur tira. Bigunda, baina inolako aitzekirik ez jokatzeko. Bueno, Jon, espero zen bezala, Salvador pixka bat gehiago, Errani baino? Bai, fisikoki gehiago zirela argi dago, nik egia esan da, orain euraldia aipatu duzula nina nahi nuen euri pixka egingo balo. Guk akatsak egingo nituelako, baina behaiek ere erresago egingo zituztelako akatsak euriarekin. Tira, euraldia hauxe egokitu da, eta bai, fisikoki gehiago badira ere, agian gure intentsidadeakin ere lortuko du emaitzari buelta ematea. Esan dizuegu bezala, El Salvadorrekoen 15-tekoa geroxiago emango dizuegu, bien bitartean, Gibeletik hasi dira jokatzen, atzetik El Salvadorrekoa beraien zelaian, eskuinera zabaldu dute atzekoekin, eta nola ez, hor tartean egon daitezken aurrelariekin jokatuz, eta berriro ezkerraldea zabalduko dute, ezkerre galera, eskura jokatuz azkar bizi, baina beti laguntza eskatuz, beti apoio egin, aurrelarien apoio egin jakina, berriro ere uztartze irekia, eta jarraitzen dute zentzu berean, ostikadatxoa, erasoko ostikadatxoa, baina albora atera da, eta hala ere epaileak zigor kolpea adierazi du Hernaniren kontra. Bergogoratuko dizuegu, lehen zatian garela, hemen Hernanin, atxaldeko lauetan hasi den partidua, Gorezko mailako, Espainiako Gorezko mailako 17. jardunaldiko partidari dagokio, eta 14. minutua betetzear dela, El Salvador, Espainiako taldea, Valladolidko taldea, ari da aurretik markagailoan 3 eta 14. Alboko sakea izango da, hemen Armailetako alde honetan, Hernaniren zelaiko 10 metroko lerroan, denak daude jarrita lerrokatzean, bi taldetako jakina, eta 10.000 aldiz landutako jokaldia, atzera, eskura zabaldu eskuinera, barrura eskatuz ezkerre galekoa, baina momentuz behintzat eskuineran doatz, errekaldera, Urumen errekalderan, aurrelariekin metroak irabaziz, 15 metro irabazi dituzte, ezkerre berriro eskura jokatzen, beraien teknika landua erakutsiz, eta beste uztatze ireki bat, ezkerrera berriz, eta orain epaileak nolabait esatearren traba egin dutela Valladolidikoek, pantalla delako horrekin, anazen horsi jarri du azkar jokoan baloia, baina apoia badauka, edo bazeukan, gutxinez Bakin Kolladok ateratzerik izan du baloi hori. Zelai erdialdean hemen Armailetako albean, Xebi Garmendia baloiaren, uztartze erdia ireki du, eta Bakin Kolladok ezkerrera berriro, Noriegak baloiarekin,
Eta orain bai, zelaiaren erdialdean daude. Matin Collado, Xabo Garmendia, Jon Intxausti, eta nahi gabe kontrariori eman dio baloia, Jon Intxetan. Intentzia ona baldin bazen ere ez dute elkar lotu pasea eta orain zigor kolpea kontran eta lehen esan bezala katxin batekin ezkero arriskua. Hauek abiadura jokatzen dute. Abiadura jokatzen dute eta eskura jokatzen betidanik izan da Salvador Valladolidko talde hau, azkarra. Eta eskuine galetik 3. segi balduko da, hala da. Errekaldetik 3. segua El Salvadorrek. 16. minutuan, 3:19. Zergatik egin duen segioa, Jon? Lehen esan dakoa ez, akatsu bat egin dugu, Intxetak baloia gorde beharrean pasea ematea erabaki du. Ondo atera balitz, segurazki jokaldeak jarraituko luke, baina aurkariak hartu du, zigor kolpe bat egin dugu eta bi pasetan bestalderaino joan dira eta normala bezala gu erasoan ari ginelako, defentsan zulo aurkitu dute. Hain erresa, Jaso hauetan bai, garbia izan delako. Errukbia esaten dutenez gauza erresa da. Eta gaur ez dugunez zelai lokaztua denen ez hain erresa, hain azkar da, hain ari jokatza, baina baloiak irriste egiten du, hankak ere ez dute besteko apoiorik, baina bai, zelaia dagoen bezala, hemen aurrean ikusten dugun leku batzuetan buztina erra dagoela, zelaia generalean egarki dago eta baliatuko dute. Eta gauzatu egin du segu hori, agetaratu duen baloi hori hagen artetik pasatu da, eta beste 2 puntu gehigarri, beraz 3:21. Egia esateko, ni pensatzen dut, ez dakit aurreratzea gehiegi, baina iaz lehengoan komentatu genuen, iaz ere, ligako azken zatian lortu zuen Hernanik benetako zeukan blokea, jokalari guztiak pixka bat plantilla nahiko sendotuta, eta aurten zirudintzaite antzeko zegoela gertatuko zaigula, Jon. Pixkanaka puntu batzu lortu genituen, baina azken boloan ezkara partidak irabazten ari, eta orduan azken aldean ibili balatu dugu pixkat ez dut alarri. Aurten ondo hasi genion ligari, ondo ekin genion, partida desiente iraziz, batez ere etxean, baina argi zegoen liga luze izango zela, eta aurten ere, azken aldera arte hor biliko ginela burrukan. Eta espero dugu, bain jokalari batzuk berriro ere rekuperatuzkero, maila hori beste puntutxo bat gora joango dela, eta berriro ere garaipenen bat eskuratzea, ez? Egatzaigun gertatzen lehen urteko haren kontrakoa. Eta bosteko aipatu dugunez, edo gutxinik Hernaniarren gizataldea. Lehen aipatu dugun Mikel Perezen lesioa ostegunean, gero falta dira oraindik ezin sendatu, ezin rekuperatu. Oier Garmendia, Gibeleko lerroa zari gara, zorionez lehen aipatu dugu, eta gero pixkat hitz egingo dugu, sartzen denean. Baina zorionez jokatzeko moduan azkenean Etxeberria. Eta gero beste batzuk Toni Jones bera. Etorriko dira, bai, Toni Jones lehenengo partiduan min hartu zuen, eta uste dut oraindik luze xamarreako daukala, nahiz da gaur ikusi dugun hemen. Jokin Esnalek gaur lana zuen. Igor Genua Espainiarekin, hori luzerako. Uste dut hilabete baterako edo izango dela Espainiako 7ko selekzioarekin, beraz horrelaxe drama denboraldi osoa Igorrek, batzutan bai, bestatzutan ez. Eta zuk aipatu zuen bezala, Jokin Esnal jokalari, eskarmentu handiko jokalaria, gaur ezin izan jokatzea, eta hori denak pixka bat egiten dutenan indartuko da, baina beste taldek ere gauza bera izango dute segurenik. Nik uste dut momentu txarrenean oraintxe gaudela, ez? Azkenean aurrean lesionatu desiente ditugu, atzean ere baja batzuk bai, pixkanakar recuperatzen nahi dira, Igor Etxeberria gaur jolastuko du, zemuz dagoen, beak ere denbora desiente damaki jolastu gabe, eta hori ere nabaituko du, baina nik uste beste puntutxo bat ere emango diola, atzeko lerroari. Eta esan bezala, Jokinek gaur jokatzerik ez du izan lana daukalako, lanean dagoelako asteburu honetan, baina aurrengo partidarako suposatzen da egongo dela ere, beraz alternatiba gehiago talderako, eta hori beti ere ona da.
Bai, entrenamendu gehienetan ikusten dugunez astean zehar, bai Insaustik, Partipolidorik eta Jon Iraolak, 30 bat jokalari hortxe izaten dituzte entrenamenduak egiteko, batez ere elkarrekiko edo konjunto lantzeko, eta tarteka gaur sartuko diren bezalaxe, bigarren taldean diharduten jokalariek ere, ja prestakuntza pikin bat gutxienez lehen taldearekin aritzeko. Kasuan kasu, lehen esan dugun bezala iraitz arruti alde batetik, eta gero, galdea, Pope. Bueno, lehen aldiz seguraski aukera balin badute jokatzeko lehen aldiz hariko dira lehen taldearekin. Eta horrek ez dago bueltaik, atzen behar da, lehen taldean jokalariak lesionatzen balin badira. Ez da inolako sekreturik, bigarren taldekoek sartu behar dutela jokatzea. Bai, bigarren taldearen funtsa azkenerako hori da, ez? Badaude jokalari veteranoak besterik gabe girol bat egin nahi dutenak, baina nik uste gazteak ere trebatzeko eta erritmo hartzen joateko ere balio duela. Eta holako kasuetan hor daude eta nik uste beti erantzun izan dutela eta erantzungo dutela. Tira bien bitartean, Hernanik atera du alboko sakea, Valladolidekoen El Salvadorren 20 metroko lerroteo esparruaren barruan, ongi jaso dute alboko edo eskasa, eta baina ikus dezagon, hor lurreratu egin delako bilketa hori, eta ere, baloi Hernaniren alde, eta oso horbil, ensaio lorrotik 5 metrora dagoeneko, aurrelarien jokoa izango da lehenengo zulua egiteko, tartea bilatzeko, Matxin Collado agintzen, Matxin Collado aterako du baloia, berriro ere ezkerregalean errekaldetik beste fase bat hasiko da. Aurrelariek aurrera egin nahi dute, baina lehen aipatu dugun bezala. El Salvadorrek aurrelariko sendo dauka, segitzen dugu 2 metrora, ensegulerrotik, Hernani aurrelariekin, baloia jaso eta sartu, batzuk ezagutzeko zen bezala ingleseko hitzarekin, pick and go edo denalakoan, jokuk, jaso eta sartu. Ensegu egiteko aukera aparta du Hernani. Metro batera, aurrelarien jokoa. Arrar Zelosik ere bertan da, ezpa ere, laguntzeko. Eta berriro, ez dakila 5. fasean, 5. irekia, Ensegua. Azkenik, Ensegua Hernanik, partiduko lehena. Partiduko lehen Ensegua Hernanik, aurrelarien bitartez egindakoa, eta gainera, min hartuta geratu da, kolpatuta, ikusian ez zuzenik egin du? Ez, esan da ezkerraldetik egin dute, zela Ibaiaren aldetik, eta aurreko uztartza ere erdixe marra genuen, eta... Uste dute min hartuta dagoena, edo kolpe ere bat hartuta duena egin duen zego, laizter ikusiko dugu zein den. Intxeta, uste da. Eta 23 minutuan, heldu da Hernaniren lehen Ensegua, beraz. Esan bezala, 24 minutua betetzear dela, Hernanik 8, eta El Salvador, Valladolideko taldeak, 21. Ondo jokatu Hernanik, pazientziarekin, landu eta landu jokaldea, eta azkenian Entsegua. Beste partia gatutan falta izan zaigun pazientzia horrekin. Alegia, baloi hartu eta sartu. Bai, defentsare lantzen joan, eta... Normalean defentsan zuloak topatzeko bidea hori da. Landu eta baloia mantendu ezkero, normalean defentsan akatsa erresago egiten dira. Eta Pelloze Perezen gauzatzearekin, Hernanik 10, El Salvadorrek 21. Egia esan, Errubian aritzeko egualdi zoragarria egiten du. Aurretik ere bigarren taldeak jokatu du partida, ikusten duzu zerbait? Bai, zozer ikusteko aukera izan dut. Riojaren kontra jokatu dute. Aurretik joan dira demora gehientxunean, baina gero azkenean partia galdu dute. Bai, Bai. Ederki, erditik jarri du jokoan bere Salvadorek, Arkaitz Otaino saiatu da harrapatzen baloia, baina aurrera joan zaio, hala ere, aprobetxatua edo abantailarekin jokatuko du El Salvadorrek, eskuinaldea berriro eskura bizi-bizi, kopinak eta ginez, baina aurrera baloia, aprobetxatzari badaukan Hernanik ez. Baiak... Zorionek baloiak egin dio eta guztartzea Hernaniren alde. Tira, Ensegunek balio lezake, pixka bat, konfianza pikin bat hartzeko. Jokalari gazteekin diardu gaur ere Hernanik, aspalditxo bezala. Postu aldaketa
hor ikusten ditugu Iraitz Garmendia berez joko zabaltzailea, baina onartze ere jarri dago, beraz onartze izango da kasu honetan. Joko zabaltzailea, lehen erdia Iraitz Garmendia eta bigarren erdia Pello Perezia prestatuta hor. Hirurak ere Jokaldia joko egiteko. zabaltzaile bezala arintakoak. Bai, horregatik, nekin onartze edo Iraitz ari zen benetan jokoan joko zabaltzaile. Beraz, baloiari eutsi diegu, Arkaitz Otaino atera baloiarekin, Matxin Collado pasa egin nahi zuen, baina erori egin zen lurrea. Eta aitzin pasea, edo aurreratua Valladolidek egin duena, hortaz gure alde, Erraniren alde, Uztartze bildua. Eta Uztartzetan nik uste nahiko ondo gabiltzala, baloiare onain gontan bintzat nahiko errex mantendu dugu, beraz hori hona da, fasoi dominatzea edo besteak ez dominatzea bintzat garrantzitsua da, eta baloia horrela mantenduzkero erasoko aukerak izango ditugu. Uztartze bildu zen bezala, Erraniren zelaiaren 20 metroko lerroaren inguru horreta. 20 metroko lerrotik 3 metrora, eta Matxin Collado baloia sartzeko pres, baina atxatu inbarko du okertu indelako pitin bat. Beraz, esan dezagun, Eskuin Arroin, Xabi Garmendia, Noriega orpokatzaile edo azalkaria, eta Ezkerre Arroin, Joni Sosti lehenxago sartu dena Ugaitz Otainoren lekuan. Matxin Collado berriro pres, Uztartzea biak 3 faseak eginez eta elkar lotu. Eta Matxin Collado gabizo eman die beraiei, Salvadore butzatu du, giratu ere bai eta kontra. Partidua Uztartze bildu horretan joko zigor kolpea egin du Erranik. Zugulerza aldiezu seinale guztiak, jaun epaile. Gesto horrekin Lierra barrura bultza egin dula uste du, baino segurazki hori izango zen, hemendik ikusten. baino hiruak ez zait iruditu barrura egin duenik, eta ez da bestaldean izango ote zen edo. Bueno, ondorioz, zangoz presioa sartu nahian El Salvador, erasoko ostika da albora. Erraniren seglo errutik 17 metrora. Gutxi asko, lerrokatze osoak izango direla pensatzen dugu. Jokatu duen bezala eta baloia jokoan jartzeko, El Salvador segurazki erdialdean botako duten partida, baloia hori da, ongi jaso, Uztartzela osatu, eta nahi dute pitin bat olako gauza berezi bat egin, El Salvadorrekoek, baloia Erranik defentsan ez du eskasa montatu nahi izan, eta pantalla ez egiteko Salvadorreko jokalaria atera da. Beste gauza bat azken aldien asko ikusten ari garena, ez da? Bai. Lege aldaketekin edo hori bultzatu dute azkenean. Beraz, gero aipatuko du, aldaketa hori, baina Eskuin galetik dijoa Salvador baloiaren eskuetan dula, ala ere jasotu atzean Matxin Mujikak, Ezkerre galean beti ere, errekaldetik, denok ezagutzen balin baduzu, behintzat, urumea hortxe inguruan daukagu, eta alde hartan izan da El Salvadoren jokaldia, baina baloia berreskuratu Erranik. Matxin Mujika ondo joan da, bigarren kortina horretan kobertura eginez araño, ze berez alde honetako egala da, eta han zegoen baloia berreskuratzeko. Bai, lehen aipatu dizugu Eskuin galean ari dela Matxin Mujika, eta Ezkerre galeraino junda. Ezkerre galean, 3 ordenetako Ezkerre galean Iñaki Launeta ari da, baina hori, zula tapatzea edo bere lekutik ospa egin behar izan du Matxinek, eta ongi gaina defenditu, eta horren ondorioz, baloia Erranik irabazi du, eta alaxe Matxin Collado gurrundu nahi presioa. Iñaki Launet baizpare. Eta Eki Aranburu ere saiatu da, baina beste 15 metro irabazi ditu El Salvadorrek, zelai erditik 22 metroko lerroaino aldu dira. Berriro eskuinaldean. Eskura jokatuz, aurrelarien tartekatzearekin, Uztartze irekin eta ezkerrera zabalduko du, baina ez lehenbizi aurrelariekin zuloak eta metroak irabazi nahian. Valladolideko El Salvador, ea bazera dirazion, plakatuaren kontra horrekin. Baloia ez duela askatu lurrean, beraz, zigor kolpea Erraniren alde. Eta lehen zatiko lehen ordu erdia betetzear dugula, gogora hartuko dugu markagailuan, Erranik 10, El Salvadorrek 21. Eta baliatuz pixka bat baloia urrundu dutela Erranikoek, sailkapinari gainbegiratu emango digu, hain justu lehen esan dugun bezala El Salvador, Valladolideko taldea bigarren postuan da, honek pasik partida guzti jokatu ditu, ez horrela lehen postuan dagoen Kesos Entrepinaresek, horrek 2 partida gutxiago ditu,
eta beraz bigarren postuan elzado, 54 punturekin, eta beherantz begiratuta, hortxe baitugu Hernani azken aurrekoaren aurreko postuan, 10. hain zuzen ere, Hernani 20 punturekin, eta bere atzetik, hain zuzen ere Barcelona delako 9. Hernaniaren aurretik, baina Barcelonak ja 29 puntu ditu, urrun xamar du Hernanik hori, eta bere azpialdean, sailkapenean, Hernani azpialdean, Gernika, Hernani baina puntu da gutxego, eta 12. postuan Pozuelo, ja segureski, espalima da aldaketa hundirik, Pozuelo galduko du maila zuzenean, eta hor borrokatu behar, Gernika, Hernani, bien artean pensatzen dut izango dela lehia nagusia, promozioako postu hori ekiditeko edo ies egiteko. Bai, ondo hasi ginen, gero eta emaitzak askarra lortu ditugu, eta bueno, Gernikanekin alde handi xamarra genuen arren, estutu da kontua, eta egia esan da mendipi azte barru ere CRC-ren aurka jokatuko dugu, eta hori dugu partidu hori irabazi, eta ja zuluan dagoena zuluan utzi, bai. Eta gure borroka Gernikarekin eduki. Esan dizuegu, Salvadorrek 54 puntu dituela, 14 partia jokatu ditu, 11 ditu irabaziak, bat berdin dut, 3 galdu ditu El Salvadorrek. Erasoko puntu gehigarri 7 ditu eta defensakoa bat. Gero jarraituko du Hernanirekin, baina eskuinaldea dijoa jokaldia, iesa eta ensaioa etorriko da. Ensaioa, segurazki El Salvador duen jokalaririk altuena, garaienak, eskuine galdetik izugarrizko korrikaldi egin, ziztu bizian honda baloiarekin, eta Hernaniara garrapatu ditu pixkat hor lotan. Hortaz, markagailuan 32. minutua bete dela, 10 eta 26, eta Valladolidikoek ja dagoeneko gehigarrizko puntua lortuta, erasoko puntua lortuta, beraz, beraiek, bueno, bagenekin, partidu hasi aurretik baino lehen, oso talde sendo zutela eta aukera handia izango zutela gaur, 4 puntu ez, 5 puntu lortzeko ere, aukera izango zutela. Bueno, haiek etxeko lanak egin dituzte, beraz, haian orain erlaxazio puntu bat ere edukiko dute, eta hori baliatzen dugun guk bintzat puntu gehigarriren bat lortzeko. Horrez esan, entrenamentu egingo dutela? Ez, seguraski ez. Baina, bueno, oandik, 16 puntuko aldeak handia badirudi ere, errukian bi entxegu eta gauzaketekin, segitu antzade 2 puntura. Inola ere, baiek lortu dituzte, ja, puntu gehigarria lortu dute erasoan, beraz agian zeuze gehiago erlaxatuko dira, eta guk hori baliatu dezakegu, emaitzari buelta emateko, edo agian bintzat gerturatu eta punturen bat eskuratzeko. Lauen zugu beraz El Salvadorrek, Jonek zuek aipatu zuen bezala, etxeko lanak egin handi batean eginda, eta lehen zatian, eta oraindik ez dela bukatu lehen zatia. Horrek esan nahi du, teorian, behintzat, pikin bat gehiago lasai daitezkela, baina uste dut egiten duen eguraldia eta oso ongi datorkela behai, eta jarraituko dutela aurre egiten. Nartzelo segi, erdiko sakea egin nahian, gora baloia, baina urrun Hernaniarrak hel daitezen, bikain jaso dute baloia Espainiarrek, ustatze irekia eragin, eta ezkera zabaldu, baina aurrolarekin jarraitu nahi dute, zuloak egiteko asmo horretan, berriro atzea orain, zanko, luze, presio sortu nahi Hernaniarrei, eta Antxe eta Iñaki Otxotorena, baloia jaso du, pote egin ondoren, ea orain Aitor Lukase zer egiteko asmoa duen, baloia gorantz, goitikako baloia, eta Iñaki Leonet jaso zera zijoanean, El Salvadorrekoak ere, gauza bera egin nahi zuen, eta azkenean baloia ez batak eta ez besteak, eta zigor kolpea, El Salvadorren kontra jokaldi horretan, zelaiaren erdi-alrian, baina erreka aldetik, beraz, albokoan Iñaki Leonet uste du min pikin bat hartu duela, talka horretan, edo ez, Julen Masailaria fisioterapeuta badirudi zango bola edo esaten dena io zaiola, jokaldi horretan, eta orain pixka bat estiratzen edo golpe hori askatu nahian. Ikaskotan izan du golbako zaik? Gehiegitan. Partidetan zehar. Horri uste deitzen zidut dela guen, iz modernoen kalambre, baina beti ezagutu dugu hori zango zagarra io edo zerbait jola. Hoi kalambra baino gehiago, golpe txar bat izango zen, segituan barneratura zelaira berriro ere Iñaki, eta holako baloietan normalean golpe hartzea errexia marra da. Bi jokalariak itxu baloiaren bila doazenean,
baloiari begirazoz eta aurkari ikusi lezuzu egiten eta... Tira, ondorio salboko sakea Hernanien alde, Jon Insaustik jarri du gainera baloia jokoan. Zendu dute baloia. Xabi Garmendia sartu da, baloiari eutsi izan dio, naiz eta El Salvadorrek tinko egin. Bultzaka, metroak irabazi gainean. Uzartze laxoa osatuta. Eta bai, 10 metro irabazi dituzte Bultzaka, hori ikusi ezagun kapaz den El Salvador hausteko hori, baina jarraitzen du Hernani. 22 metroko lerroaren barruan. Abantaia Hernanien alde, segurazki eskasa lurreratu nahi zutelako Salvadorrekoek. Zigorkolpea adierazten ari da, epaia. Bazera matzan segundo batzu, zigorkolpea, eta gainera hagen aurrez aurre, 22 metroko lerro barruan, El Salvadorren zelaian sartuta jakina, eta orain horre erabakia zer izango, agetara botatzea ez du merezi edo bai? Bueno, nik uste 3 puntu horiek ere ez ezkigula gaizkitorreko, txartel horiak bitartean Salvadorreko 3. lerrokoari. Ezkerre galekoari, seiari. Nik uste 3 puntu eskuratu ezkero, ez zela txarra izango, edo albokora. Albokora botako dutela uste dut, aurrelariak ere onuntza datoz. Eskasean ere indartxo ikusi dute beraien burua eta entxeguaren bila. Hortaz, aukera aparta, Hernanik partidako 2. segua egiteko, bueno, aparta, gutxienez, baloiaren jabe dira, alboko eskasa. Arrisku gunean daude behintzat. Bai. El Salvadorren segu lerrutik 15 metrotara, Iñaki 15 metrora, Iñaki 8 torrena jarriko du baloia jokoan, eta lehen esan dugun bezala Jon Insausti baizik. Ongi jaso dugu baloia atzean, lerrokatzearen atzealdean. Hala ere, ustartze irekia, Iraiz Garmendia baloiaren jabe, eutsi behar izan dio, defentsa zorrotza egin diotelako, eskuinera berriro aurrelarekin jokatzeko, hasiera batean arkaitzautaino, baloia lurrera, eta bain ezkerrela eskuina jokatu, hor dago koska edo aurrelariekin, Jon Insausti intxeta. Berriro uztarria osatu edo laxoa osatu eta hartu eta sartu jokaldi hori egiteko asmo osoarekin Hernani 7-8 metrotara ensego lordi, Matin Collado atera da eskuinera, ea ikusi zaun baloia ze norabide hartzen duen eta zigorkolpea Hernaniren kontra. Ez askatzeagatik kontrarioa edo baloia ez askatzeagatik zigorkolpea. Eta lehen izan dugun pazientzia puntu hori falta izan zaigu orain gontan. Bueno, bigarren ensego egiteko antsitate piki batean sortzen da, ez? Tarteka? Bai, haien aldea ere onditu da, beraz lehen puntuak lortu nahi dituzu alde hori murrizteko eta berri ere partidan sartzeko. Baina egia esan da, beraien 22ko barruan ginen, orain 22tik kanpora, nahiz eta asko urrundu ez, baloiaren jabetza beraiena da, eta berri hori kostako zaigu arriskua sortzea. 38. minutua, lehen zatia, amaitzeko minutu pare bat eskaz. Lehen esan dizuegu, Hernanien zera komentatuko genula, estadistika edo, jokatu ditu 15, El Salvadorre gain bat. 4 garaipen aspalditxo lortuak, berdinketarik ez du, oraindik Hernanik 11 partida galdu ditu, 20 puntu, eta erasoko puntu gehigarri 3 lortu ditu, bat aldiz defentsakoa. Hori da, Hernanien zenbakiak eta hobetzeko asmotan gaurkoan zaitxamarra. Uztartze laxo osatu El Salvadorrek eta orain urrundu goitikako ostika da, Matimoji jaso du, eta ozta lortu alizan du pase ona egitea Aitor Lukasek zelai ardiraino, berriro El Salvador jaso du baloia edo hartu du, hain eskuine galean, markagailoaren parean, urrume aldetik, eta orain eskura jokatuko dute, lehenbizi zulo batzuk egin aurrelariekin, El Salvadorrek, orain arte erakutsi dute bezala, Iñaki Leonetek oztopatu du pase hori, baina erorin zaio aurrera, beraz, aurreratua. Minutu bat Jon, lehen zatia amaitzeko. Bai. Aukera gutxi xamar hori ja zerbait zatia. Bai, gaina Salvadorrentzako da, uztartzea berein aldekoa. Beraz, horrena kontran punturik ez jasotzea eta bigarren zatia berriro ere erasori ekitea. Ez dugu aipatu baina zuan altzinen joaneko partidan? Ez. Bai olien, ez. Han ere galdu genuen, jarraina. Bai, ez, nik mina hartuta zinuen denboraldia, gero jokatzeko aukera izan nuen, baina berriro ere
sorbalda berdina min hartuta, pazientziarekin hartu behar berriro. Bai, eta pazientziak zer izena du? Kirurari logika den bezala, beti galdetzen zaio. Zenba denbora behar dek, osatzeko? Zesan diteke medikueko, fisioterapeutek? Eta normalean medikuak edo esandakoari pare bat azte kentzen zaizkio, eta gero berriro datoz bueltak. Denbora eta jokatzeko bai. Hortxe. Sorbalda ere oso bihurria baita lesioa sorbaldakoa. Bai, eta errukbian denbora guztian ere kontaktu askoko gunea da sorbalda. Bai. Jokalari guztietan, defentsan ere sorbaldarekin lan egiten delako, baina gero aurrelarietan gehiago, ze uztartzeak berak ere sorbaldarekin egin behar duzu hor indarra, eta... Tira, amaitzear da lehen zatia, baina Hernanik berreskuratu du baloi hori, zelai erdian dira, markagailu aldetik, erreka aldetik, baloi eskuetan dutela bintzat, aurrera joteko moduan, baina El Salvadorrek badaki jokaldio definitzea, ziko kolpe berriro, azkar jokatuko du, Matin Collado baloiarekin, 10 metro irabazi ditu, Iraiz Garmendiarekin jokatu, baina baloia lurrera plakatua edo blokatu izan da bintzat Iraiz Garmendia, eta ondorioz baloia erori eginda. Eta segurazki epaileak lehen zatia adierazi du. Hortaz, gogora dezagun lehen zati honetako laburpena egiteko. Beralasi da El Salvador taldea markagailuan aurre hartzen. 5 eta huts egin ondoren gauzatu egin dute agetara. 8 eta 7 bosgarren minutuan. 7. minutuan lehen zigor kolpea gauzatu du Pello Perezek, beraz 3 eta 7, baina gutxi iraundu horrek berala jarri direlako markagailuan horretik berriro 3 eta 12, El Salvadorrek egindako enseguarekin. Ondoren 16. minuturako pensa, zer azkara ziren Espainiarrak erasoan, 3 eta 19. minutuan, partidako 3. ensegua eginda, gauzatzearekin, 3 eta 21, 23. minutuan Hernanik ensegua egin du, lehen ensegua partidakoa, gauzatu ondoren, agetaratu ondoren 10 eta 21, baina 22. minutuan, 10 minutu beranduxeago, berriro El Salvadorrek, eta partidako 4. ensegua egin du, 10 eta 26. Zure kontu teknikoki pixka baloratzea Jon lehen zati hau? Bueno, genekien Salvadorrek bizia zuela, jokalari indartsuak eta nahikoa bilak, eta esan bezala eguraldia ere guk kontra ez, baina behaiek batez ere alde dutela. Pare bat aldiz apurtu dute Ibaiaren aldetik, eta hortik etorri dira entxeguak. Eta gero gu, gure jokoa inposatzen saiatu garenean, lehenengo entxeguan, eta gero zoritxarrez hemengo jokaldian, ez dugu lortu pazientzia puntu hori eukitzea, eta burruka hortxe egongo da, ez? Gure baloiak, gure erasoaldiak mantentzean eta buru pixkatekin jokatu, eta defentsan aldela ere, zulo horiek orain Patrik Poliren aholkuekin zulo horiek tapatu, eta puntu gehiago ez sartzea lortu. Ederki beraz, gogoratu soilik emaitza lehen zatian, amaitu denean, Hernanik 10, El Salvadorrek 26. Bueno, 16 puntuko aldea da, berez bi talde maila bertsuan baleude, ez da aldea handia, baina kontuan hartuta El Salvador zein den, zergatik dagoen bigarren postua sailkapenean, lan handia egin beharko du Hernanik, eta horretan ale eginduko dira bigarren zatian, bitartean esan eguzkia dugula, eta guk ere atxeden txiki bat hartuko dugu. Orain arte! Contra el que está
Betxu, martxoan hogei izango da. Bueno, gero Pozuelo, lehen bizu, 2-7 de marzo. Bai, urrengo astea urrengoa. Urrengoa, oza, bi asteen, eta gero beste bi asteen. Egiten bi partidu. Federazio. Neskar, Bai, baina horre, bai. 24 irabazi dute Durangon aurka. Ostia, ez dut, 22, 24. apuntatu legal, 22, 24. Jode, segundo. Ostia. Amabira jokatu diren. Durango gutxi daude, eta Amabira. Una mierda, Amabira. Baten. Ja. En Durango, 22-34. 22-34. Nik zaituztet ikusten emakumena partidu baino lehenko ikusi non, Euskadi, Frantzia. nik jara gustatu zitzaian, Hombre, bai, gainez, kontuan hartuta ze aldea dago. Dena, Hemendik area. Baina alere ikusten nahiko paper ona egin zutela. Bai, eta bueno, txoku bat intzuten, hartu zuten ikea. Ondo egon zan, bai. Hombre, nivelako ziren, bai. A ber, etxan, zentalde. Zien, selección francesa, sub-21. Tela. Yo cuando me he ido de casa, nola dago, atzo bezala. Aizu. Laiz. Ni landaren nago. Sí. Oye, y horrela, Echan, ¿y algún lado a dónde ves al Zunoa? Eba, itxaldu duzu, ez? Ez? Izuta dago, Izuta? Ega. Una juzai. Dena ondo dago. Izuta dago. ¿Es que no de cable, ver? Sí, vaya, qué misterio, si por aquí no tiene que salir nada. Por lo que se ve. Kindu deka hau soinu, eta junda... Batea junda irudia. Guain ez, baina momentuz, igual ikutsu detena hau pizkatola... Konturatu gabe ikutu dezu da motu da. Hostia, joder, susto, ikusi de repente urdina, hemen gainen hon.
Así es como hemos emitido. Vale, vamos a poder. Agarra pequeña. Zelairatu dira berriro, eta baliatuko dugu tartetxo hau gogoratzeko Erranik izan dituen azkeneko 3-4 emaitzak, 13. jardunaldian Erranik etxe jokatu zuen, Valladolidiko beste taldearen kontra, Kesu Entrepinaren kontra, utxe eta 44 galdu zuen. Gero, 14. jardunaldian, Barcelonara joan ziren Erraniarrak eta esperantza handiarekin, baina 24 eta 15 galduta itzuli ziren, 15. jardunaldian. Eta azken aurreko izan denez, gogoratuko da El Salvadorrek, 43 eta 14 irabaziziola Anpo Ordiziari, eta Erranik galdu egin zuela Bazko taldearen kontra hemen Landaren, azkeneko partia izan zen gainera, 20 eta 14. 16. jardunaldiko partida gogoratuko ditugu. Complutense Cisneros Anpo Ordizia, Bizkaia Gernik Alcobendasen kontra jokatzen du. Esan bezala, Bizkaia Gernik Alcobendas, Kesu Entrepinare Sanboiana, Barcelona Getxo Artea, Bazko Pozuelo eta Hernani El Salvador. Partido bigarren zati astear dugu. Epaileak ere agindua laizter emango du, Anartz Elosegi jaso du baloia, edo jaurti du 20 metroraino, El Salvadorren 20 metroko lerroraino, ongi jaso dute baloia, goitikako baloi hori zuri beltzez, hori kolore horrekin arintzen baita El Salvador, beti. Eta orain presio arrundun
hemen igual gehi ikusten dugu normaletik. Ez dakit, nik hemendik ez dut ezer esango, zelaian normalean bitan baino gehiagotan sartzen du lanka iruditzen zait, baina beti ere nire alderako.
ikusi dugu uztartze horretan, 8 zenbakia, 3. lerroko giltza, eta dudarik ez da itxuragatik, izango dela samoar bakarra dutena El Salvadorrekoek. Jo Samuelu izango dizuet, zergatik dira asko 3. lerroko giltzak, 8ak, samoarrak, batze samoarrak, Samoa, Fiji, Tonga, jokalari horiek ezaugarri bezala dute, gorpuzkera sendo hori, ez? Eta gainera abiadurarekin laguntzen dutela gorputz sendo hori, beraz postuertarako idealak edo bikainak dira, eta agian goi mailakoak, Zelanda berritarrak, ingelesak, frantziarrak, eta fitxatzeko aukerarik ez dagoenez, esan dezagun bigarren mailan dauden selekzio horietatik lortzen dituztela, edo herrialde horietatik lortzen dituztela jokalariak Espainiako ligan. Eta kasu honetan, postu horretarako Samoa, Fiji eta horrelakoak egokia dira. Ados. Jarraituko du jokuan. Bigarren zatian garela gogora ezin dizuegu. Bigarren zatiko 13 minutuak betetzear eta markagailuan Hernanik 13 eta 26 galtzen du El Salvadorren kontra. Hernanik ensegu bat egin du eta El Salvadorrek 4 baditu eginak, beraz gehigarriko puntua lortuta dute. Eta lehen aipatu dugu sailkapena, beraz bigarren postuari utziko dio El Salvadorrek, baina beti ere kontuan hartuta Cisneros gaurko partido jokatu gabe edo biharkoak, soili puntu batera dula Madrigo taldea, beraz Salvadorrek 54 puntu ditu, Cisnerosek 53 eta Erne Sanboianak ere 52 dituelako, eta ez oso urruti Bazko Santanderko taldea 57rekin. Eta Alcobendas ere 52 punturekin, hortxe dira, gero, jakina, ikusi beharko dira, liga erabakitzeko momentua zer moduan. Igor Etxeberria baloiarekin sartu da zelaira, Peioren partez. Ez, Peio zelaian da, beraz Iñaki Leonaten partez izango zen. Jon Zumalaberi goitikako plakajea egin diote, korbata deitzen dioguna lepotik, eta zigor kolpea aldea. Beraz, baliatuko dugu hemen ikuslea sarri xamar daudela, albora botako duela, Igor Etxeberria. 8 hilabete daramatza jokatu gabe, lehenik izan zuen lantegian istripua erredura larri xamarrak izan zituen, errekuperatu zen, jokatu ere piki bat egin zuen, baina berriz lesio izan zuen eta sorbalda besoarekin egon da denbora luzez, nahiz eta entrenatzen denbora disinte darama. Entramenduetan parte hartu baino gehiago laguntzen ibili da, beti ere eskertzekoa da hori, eta azken aldian hasi da intentsidatea pixkanaka igotzen, eta beak ere ikusi denean gorputza ondo, besoan ere indarra berreskuratu duela, jokatzeko erabaki hartu du, eta pozteko berria da, bedari gabe. Bistan da, beretzat lehenengo, konfiantzia hartzen jarduteko, eta bigarrena taldearentzat Gibeleko lerroan. Igor Etxeberria eskarmentu handiko delako, jokalari egina aspalditik, defentsa lanetan nabaritzen da berare gogortasuna, gizon garaia ere bada, eta bizia ere bai, beraz utxune nabarmena beteko du hor, Jones ingelesa eta Oier Garmendia rekuperatzen diren, Jokin Esnal ere aukera duen jokatzeko, eta kontuak horrela dira. El Salvadorren zelaiaren 20 metroko erroan uztartze bildua egin da, Jon Zumalabek lortu du Salvadorreko uztartzerdiaren pasea moztea, baina epaileak interpretatu du hori zigor kolpea dela, ez legez jokatzeko intentzioa gabe moztekoa bakarrik, da? Zer dio, Jonek? Bueno, etxeko izanik? Halako jokaldi asko izaten da duda, ez? Jokatzeko, zure aldera botatzeko intentzioa zuen, tarteka baloia bestalderari ateratzen da, eta... Dunez, taia puenterik. Gatu da, dira zabe, sortzen du gure artean, Eta Igor Etxeberriari dagokionez, nik uste gainera dela jokalari bat desberdina, baina arteko erdilariekin konparatuz desberdina, azkenean Peio, Jokin, Oier Garmendia bera ere potenteagoa direla, zuzenago joaten dira, eta berez
bisiagoa dela Igor Etxeberria, zuloak topatzeko garaian. Alboko sako irabazi dute El Salvadorreko, Hernaniren zelaian dihardute lanean, uztartze irekia, ezkerraldera eskura aurrerarekin jokatzuko dute, beste uztartze ireki bat, bigarren hirugarren fasea, ezkerrera joko zabaltzailearekin jokatuz, ezkerre galeraino korriarazi dute baloia, han alare trabatu izan da El Salvadorko jokalaria, eta Hernaniko zelaiaren 20 metroko lerroan, errekaldetik alboko sakea izango da. El Salvador jarraitzen du aldaketak egiten, baina esan dizuet, ez dugula zoritxarrez 15koa eskura, eta ezin dizkizu. Deialdia ere ez, beraz. Izenak aipatu, hori da. Daukaunorekin jarraituko dugu. Eguzkiak oraindik landare zelaia argitzen du, eguzkiak, eta eguzkitan dagoen epel egongo da. Hemen ja armailetan itzala dugu, alboko sakea El Salvadorrek aterako duena 20 metroko lerroan. Eskanaka hurbiltzen Espainiarrak ensego lerroraino. Lehen aipatu dizu gutxio asko El Salvadorren zerrendan, giza jokalarien zerrenda, eta 10 atzerritarre horietatik 9 Espainia ez direnak, esango dugu, eta 5 aurrelari dira eta 5 gibeloko lerrokoak, 3 laurdenetako lerrokoak, beraz aurrekatua arlo horretan, eta baloiari eutxita, baina orain galdu egin dute El Salvadorreko, eta urrundu egin du Hernanik, Irez Garmendia luze jodu, zelai erdiraino, eta han ez dira ongi konpondu Salvadorreko jokalaria. Ondorioz, albora atera da baloia, eta El Salvador jarriko du jokoan, baina Irez Garmendiaren zanboka da hori oso... Bai, 40 metro irabazi dugu, nahiz eta baloia bere entzat izan, erakutsi dute albokoetan ere akats batzuk egin ditzazketela beraiek, eta orain kontan ere baloia berreskuratzen dugun eta erasora joaten garen. Hemeretzigarren minutua, betetzean, El Salvadorre baloiaren jabe, aspalditxo, lehen zati, bigarren zati osoan jaia, eskuine galetik, baina itxi eginda, 5 metrora, ensego lerrotik, alboko lerrotik 5 metrora, baloiaren jabe horrendik El Salvadorreko aurrelariak, defensa ona egindu Jon Zumalabek eta hor zentartzen ere eki Aranburu, baina eskura jokatzen El Salvador. Baloiaren jabetza, esango dugu, 80 duela El Salvadorrek bigarren zatiko zati honetan, 20 minutu betetze dira, hala ere baloia orain berreskuratu du Hernanik, lehenbizi Iñaki Launetek zuen baloia, orain baloia galdu du, baina lehentxeagoa dira zeukan epaileak, aurreratu egin duela El Salvadorrek, beraz, uztartze bildua, 10 metrotik hurbil, alegia. Hernaniren zelaian, ari dira jokatzen El Salvadorrekoak. Goratu egin bitartean, urrengo jardunaldia, 17garrenean, eta aipatzearren gure gandik hurbilden Bizkaia Gernikak, Anpo Ordiziaren kontra jokatuko dela Ordizian, beraz derbi bat, Bizkaia Gernikak ere Hernani bezalaxe puntua behar ditu, pixka bat lasai jokatzeko, eta saiesteko promozioa. Anpo Ordizia berriz, erdialdean dago, apuro handirik gabe, estuasun handirik gabe sailkapenean, lasaixe joka dezake, eta gero, beste gure gandik ez denik joan, gure gandik hurbilez, geu, Hernanik, Madrilen jokatzen dela Pozuelen kontra, Jon. Pozuelo, amitzetan aldago Pozuelo. Bueno, ezken postuan daude, 10 punturekin, baina 10 puntu gutxiago. Baina nahi ez irazitegarreko partida da, eta orain akatsa onda pasean, iraitzi baloiak egin dio, eta Salvadorreko bederatzia, bixi ibili da, kasu honetan uztartzerdia, eta entxegua lortu du, gure akats bat baliatuz, lehen aipatu bezala, akatsak egin ezkide, normalean, holako talde baten aurka, ordaindu egiten duzu. Garesti? Garesti xamar. 5. segua beraz. 5. segua El Salvadorrek, lehen dia esan dugu. Eta gainera ensaioa, agapean egin duenez, oso erresa. Beste 2 puntu eskuratzeko,
Hortaz, 33 aurreratuko da El Salvador. Joko zabaltzailearen lana dira horiek, kasu honetan El Salvadorren. Ematen duenez, Igor Etxeberriari ere txartel hori atea dio. Edo, haien aldaketa eskatu du berak. Eta esan bezala, txartel horian aulkian eseri da. Aulkian eseri denez, txartel horia. Eta beraz, Igor Etxeberriak, 10 minutu. Kanpoan, hori behar genuen bakarrik. Lehendik nahikoa kostata El Salvadorren erasoak eta orain bat gutxiago. Hernani, 13 eta 33. Bigarren zatiko 22. minutuan. Erditik atera du Iraitz Garmendiak eta baita ailegatu ere, blokatzea... Anartzek, jodu ostikoa, Anartzek eta Iraitzek. Anartzek egin du. Bai, Anartzek ostiko eta Iraitzek presioa ondo. Baina, baloia El Salvadorrek. Lehen esan dugu, baloiaren jabetzan, porzentajari dagokionez, 10-tik 7 El Salvadorren alde, momentuz behintzat, eta zigor kolpea hortxe, jokaldi horretan bertan, El Salvadorrek aterako duena, epaileak adierazten duenez, baloia eskuarekin atera du, uztartze irekia zegoen leku horretan, edo uztartxela asoa zegoen leku horretan, eta... Ez, lurrean, baloia lurrean dagoenean, egiten da. Lurrera zoazenean baloia askatu behar da, eta borrokara datozenak ere ezin dituzte eskuak erabili, beti ere aurkariren bat baldin badago, bakarrik baldin bazaben oski, baloia hartzea baduzu. Okerrezpa gaude, El Salvadorreko uztartzerdia Lik Katz da, Britaniarra, baina ez dugu ziurtasuna handiz esango. Baina beraz, postu, gakoak izan daitezken postuetan ekarri ditu Salvadorrek, ditu jokarek 8. Bai, joera azkenean hori da, ez? Joera talde osoa egiterik ez duzunean, edo talde osoari ordaintzeko aukera ez duzunean, azkenean postu klabe horiek edo betetzen dituzu, puntutxo bat gehiago eskaintzen dizuten jokalariekin. Bai, eta bitxia da, aurrelarien artean, arroin badago, 2 bigarren lerroko, beste 2 hirugarren lerroko, lerro guztiak indartu nahian. 9 ere atzerritarra, 10 ere atzerritarra, eta gero erdi bat edo beste ere sartzen dizu. Eta gero atzean ere bai. Ustez jokalari onak izango direlakoan, eta erabat bizkarrezurra osatua geratzen da, taldean. Bai, azkenean, beti ere errexago da bizkarrezur hori osatzea, 10 jokalari ekartzen duzunean ez. 2 edo 3 ekartzen ere, normalean 8 9 edo 10 eta 15 edo erdikoa izaten dira normalean, edo agian arroinen bat, baina beti ere errexago da, gero eta jokalari gehiago ekartzeko aukera izan, bizkarrezur hori gero eta osatuago dago. El Salvador, baloiaren jabe, eskuine galean egin dute irekia, eta berriro ezkerrera zabaldu, aurrelariekin zuloak egiteko. Berriro zangoz presioa sortu nahian Hernaniri El Salvador, eta baita hurbildu eren segolerrotik 15 metrora ezkerre galean, eta baloia galtzea da, ez galtzea kontua, galdu egin dute, edo beste modu baten esan da, Hernanik lapurtu egin dite baloia, eta orain ze jokuera egiten digun Hernani, Meaza sartu da barrura, Lander Meaza zelairatu da, eta bera jaso du baloia, muturreko bat beste tartean, baina tira baloia goitik, oso labur izan da, baita Hernanik ere defensa eta epaileak adierazi du baloia aurrera erori zaiola El Salvadorrekoari. Hortaz, beste aldaketa bat, bi esan behar dugu. Zer ere, Jokin Uzkudun ezkerre galean jarri da orain. Lehen hasiera batean Matin Mujika, gero Matin Collado jarri da, orain Jokin Uzkudun ezkerre galean. Horatu da entzinean bat gutxiago egin gaudenez, hango egalean ez dugu inor. Eta aldiz Matin Collado erdira pasaba, beraz joko zabaltzaile Iraitz Garmendia, Matin Collado lehen erdia, bigarren erdia Pello, ezkerre galean Jokin Uzkudun eta 15 gibelekoan Anartz Elosegi. Aurrean jadirazi izugu, Lander Meaza
zeleratu dela, arroina. Pensatzen dut, ez dut ikusi horrendik, baina Xabi Garmendia aterako zela kanpora, alare eskura jokatuz. Xabier Garmendia hor da, agian bigarren lerrora pasako zen. Eta kanpora atera dute, Anartz Elosegi, Laizter esango zen. Marrazainak atxatua zeukan, marratxoa, baina bueno, utzi egin dio jokatzen. El Salvador erasoan, han ezkerre galeraino ailegatu dira, Hernaniren zelaian, erdialdean. Abantaila dugu orain, baloi aurreratua. Baloia Hernaniren zat, Xabo Garmendia jaso da, izuzunez, zuk esan duzun bezala. Xabo Garmendia garruan da beraz. Eta bueno, pixka bat itxusitu da hor jokoa zergatik itxusitu den, elkarren kontrari direlako hor nasmasean. Eta azkenean epaileak zer adierazten duen bitartean esango dizuegu, Lander Meaza zelairatu dela, baina hortxe diar dutela, Arkaizutaino bertan da, Noriegare bai. Jon Intxausti atea da uste dut, intxeta bera. Arraro, ez da? Bai, egian golperen bat edo minartuta edo. Bai ez dugu ikusten ez zelaian, Jon Intxausti intxeta, beraz, hori da aldaketa, Lander Meaza Intxaustiren ordez. Baloia epaila hitzeiten ari da marrazainekin, ea zer bat ikusi duen, zer gertatu den nasmas horretan. Eta bere ikusiko dute zer adierazi. Beraz, aipatu dugu Pozuelo, hemen izan zen, ez da lehen, bigarren garaipena, Landaren. Bai. Ez oso alde handiarekin, baina irabazteko moduko taldea. Bai, nik uste beharik ere zoritxarrez edo zorionez, egiten non dauden. Horrek ere guri lehen urtean bezala beste lasaitasun bat ematen dizu, galtzeko zer ez daukazunez beste lasaitasun bat ematen dizu, eta gu berriz bai edo bai irabaztera atera behar gara, alba da gaina 5 puntuak eskuratuz, eta horrela bat. Lehen esan bezala, Zuloan dagoena, Zuloan ondoratu, eta ja aurkari bakar bezala, Bizkaia Gernika taldea edukitzeko. Hori, beraien etxean jolaztuko dugu ere bai, beti ere etxean zeuze gehiago demostratu nahi izaten duzu. Okerizkonago, 22-16 irabazi zizaion hemen, beraz ez dago dirudin ezo. Eta 10 minuturako jokalari pare bat egotzi dituela uste dut. Bat Noriega. Bat El Salvadorrekoa eta bestea Noriega. Gainera elkarren ondoan zeuden biak, kanporatuak. Bai, eta... Hortaz, Igor Etxebre sartu arte, Hernani 13rekin eta Salvador 14rekin. Bai, eta gainera zigorkolpea Salvadorren alde. 5 metrora, segulerrutik, hurbil, hor baloia jaso ezkero, barrizko hundien mine egiteko. Bai, eta, bueno, arroin bat gutxi horrekin gaudegu, eta eskasetan arroinak normalian pizza indartsuak izaten dira, eta, nola erantzuten dio Hernanik. Bueno, arroin bat gutxi esan duzu, baina Meazak ere baditu bere kiloak, eta... Bai, baina... Beraz 3. gerroko bat gabe jokatu beharko da, ez? Uzartzea hauetan. Bai. Baldin eta uzartzea baldin badago. Bai. Kostata El Salvadorrek alboko sake hori, baina berreskuratu dute baloia lurrean, eta tinkoari dira zulua egiten, beste 8 bat metro irabazi dituzte, ezkerraldera, errekaldera atera dute baloia eskura jokatuz, konbinak eta egin nahi zuten, baina defentsa hona egin du Hernanik, hala ere hor diraute Baialolidekoek, ensego lerrotik hurbil, 6. ensego egiteko asmotan, eta ensego lerrotik metro batera egongo dira, asko gehiago ez. Ezkerralde xamarrean, errekaldetik, eta behin eta berriz, hartu eta sartu. Hartu edo jaso eta sartu. Hemen jende gehienak ezagutzen depikango kontu horrekin, guk euskeratu ingo dugu, hartu eta sartu eta sartzeko zorian. Sartzeko zorian esan nahi du, ensegu esparrura, El Salvador, uztartze irekia, berriro, aurrelariekin, ez dakitzen bagarren sarrera, defensa honala ere uztartze erdiere egindakoa, eta baloiaren jabe, behin eta berriro El Salvador. Epaia abantaila ematen ari da Salvadorren alde, ez dakit zergatik.
Ostika da, txoa zan gostika da, ensegua, eta justo, anartze losegik lortu du baliogabetzen ensegua, baina kolpea, zigor kolpea dira eta zeukan aurrez paileak. Eta hori izango da gaina oso hurbil, ensego lerrotik asko jota 5 metrora. Eskuinagatik 15 metrora, eta tinko sartu da aurrelaria, hankaz gora bota du Tinko jado, eta ensegua, 6. ensegua, El Salvadorrek. 13 eta 28, 32. minutuan. 6. ensegua. Ez naiz oso ongi goratzen, baina joaneko partidan emaitzaren nahiko aldeko izan zuen El Salvadorrek. Ez goratzen zehazko zenbat izan zen, baina bistan da, 2 norgehiagotan talde bat horren besteko aldeaz nagusitzen denean, nagusi dela, jokuan. Gauzatu egin du agetaratzea, hortaz, 13 eta 40. Bigarren zatiko, 32. minutuan. Igor Etxeberria berriro ez dela, ja. 10 minutuak igarrota gero. Baina zoritxarrez gure demora gabe geratzen ari gara, beste 3 entsegu lortu beharko genituzkelako puntu bat lortzeko. Baloi honekin, segituan. On jogi euskun oso bisibili da hor. Salvadorrak ere konfiatu egin direlakoan nago. Iraiz Garmendia eskuinera. Luze baloia ezkarre galera, baina aurrez zigur golpea gindua zeukan, adieraz ez zeukan epaileak, El Salvadorren zelaian erdialdea, alegia, 30 metrora ensegularrutik, baloia eskuan du Jon Zumalabek. Eta orain bai albora bota, eta beste entxegu bat lortzeko saiakera, eta bueno, esan badugu esan denbora gutxi geratzen dela, segituan entxegua lortu ezkero, denbora beste 2 lortzeko. Segituan lortu beharko da entxegu hori. Ez baita denbora askori geratzen, 6 minutu geratzen dira, eta 6 minutuan bi entzegu egitea, kirolan beti izaten da, gauza asko egin daiteke. Baina, bigarna egin beharko genuke eta gero beste 2, beraz, zai xamarra. Bien bitartean, baloia eskuetan duela Iñaki Otxodorrena,
esango geuneko 70 Salvadorrena izan da. 3. minuturako, 3. minutua bete denean egin du, Hernanik gauzatu ditu beste 3 puntu, zigor kolpe jaurtiketan, 13-26. Gero, 21. minutuan 13-31, akatsa egin du Hernanik, eta gainera Igor Etxeberria kaleratu egin dute 10 minutuz, jokaldi horretan, 13-33, eta azkenean, El Salvadorrek, bigarren zatiko 32. minutuan, bere 6. ensegua, 13-38 eta agetaratzearekin, 13-40. Hori izan da beraz, 16. jardunaldiko neurketa hemen etxean, eta urrengoa, Jonek oso ongi adierazi duen bezala Jon Otxotorrenak partidan zehar Madrilen jokatu beharko da, ez dakit esan behar dugun hain erabilia den hitza, hilala bizikoa, baina promozio postuatik urrundu nahi baldin badugu, edo promozio postutik pixka bat aldendu kontuan hartuta Gernikaren parean gabiltzala, ez zinbestekoa zerbait lortzean. Zer lortu? Beharrezkoa da, gutxinez 4 puntuak lortzea. Esan bezala Gernika urruntzeko edo gutxinez borroka hortan irauteko, eta batez ere Pozuelo bera ere guztiz ondoratzeko eta aukerarik gabe uzteko. Ederki, Salvadorrekoak badakizue, partido bukatzen denean, gehienetan eguraldi hori laguntzen modu, zelaian bertan ari dira luzamenduak egiten, jakina, hau pozik, 6 segu lortuta, beste garaipen bat etxera, Hernanikoak ere elkarrekin lotuta pixkat komentatzen gertatu dena, entrenatzaileekin, eta eguzki oraindik presentu gula landare zelaian, honexekin amaituko dugu gaurko emankizunena. Beraz, urrengo partida arte hemen landaren, urrengo arte, mila esker. Hola. Dena guztia. Ja, isildu izate? Bai.